Bueno, egia esan, gizartean depresioaren izendapena nahiko gaizki erabiltzen da, bai? Askotan konfuntzen da tristura egoera batean egotea, edo garai batean egotea, dolu batean egotea, eta jendeak oso erraz esaten du deprimituta dagoela. Eta, bueno, depresioak baditu baldintza batzuk, baditu ezaugarri konkretu batzuk, eta depresioa ez da egunerokoan bizitzen dugun zerbait, nahasmendu bat da, eta denboran mantentzen da. Garai txar bat eukitzea, edo momentu txar bat eukitzeak ez du esan nahi depresio bat daukagunik. Depresioa tristura egoera bata edo apatia egoera bata, baina denboran mantentzen dena. Eta ez da bakarrik hori, interes galera handi bat da, egunero normaltasunez egiten ditugun gauzak egiteari uzten diogu. Kendu behar dugu ere bai, ideia hori, egoean etzanda eta botata dagoen pertsonaren irudi hori depresioa dela, bai? Normalean jendeak lanera joaten da normaltasunez eta bere gauzak egiten ditu. Baina, interesik gabe, apatikoki, tristurarekin, oso diskurtso ezkorra dauka, gauza berriak egiteko zailtasuna handiak, eguneroko gauzak asko kostatzen zaio egitea normaltasunez, arintasunarekin eta egiten dituenak ere bai. Eta igual hartzen dira beste beldur batzuk horrekin ez, gidatzearekin, kalera ateratzearekin, horrelakoak egiteari uzten diolako ez, eta hori izango zen, ondorietako bat. Depresioa izan ditzake bai kanpoko eta bai barneko aktibatzaileak. Barnekoak izaten dira desoreka bat egon delako, edo batzutan ere genetikoki badukagulako hor, herentzia bat, eta tendentzia gehiago izaten aldugu. Hala ere hori agertuko da ere foko batekin, edo aktibatzaile batekin. Oso nekatuak gaudenean, denbora luzean, dolu bat daukagunean, galera bat, aldaketa bat ere bai, agian positiboa da aldaketa, baina galera hor dago, etxe batetik bestera noa, herri batetik beste batera, horrelakoak, ez? Horregatik esaten dutea gizartean horren beste hori, ez? Galera txiki bat edo arazo txiki bat daukat eta deprimituta nago, ez daukazu zailtasun bat. Hori mantentzen denean, adibidez, galera bat daukat, gertuko pertsona bat hilda, hori dolua da eta izango du prozesu bat. Kronifikatzen baldin bada, orduan bai depresioa zariko gara. Oso nekatuta nago eta, baina asteburuan errekuperatzen baldin bazara ez dauka inolako garrantzirik. Baina egunak pasatzen badira eta jarraitzen baduzu nekatuta eta gogorik gabe eta interesik gabe, bai? Eta gero beste arrazoi bat da, kulturaki transmititzen zaigun mezua, ez? Esaten dugu, badaude gauza batzuk derrigortuta gaudenak egitera, naiz eta egoera emozional okerrenean egon, eta hori da adibidez lana, eta beste batzuk ez. Adibidez, kirola egin, lagunekin egon, edo gustatzen zaizkigun beste aktibitate batzuk egin. Eta, klaro, sartzen garenean bukle horretan uzten diogu hori egiteari, eta ez dago errefortzu positiborik, eta orduan depresioan sartzen gara eta jarraitzen dugu hor. Ezaugarri nagusiena tristura da, baina baita antsiedadeare. Horregatik askotan jendeak ez daki oso ongi zer den gertatzen zaiona, ez? Itxaropen galdera handia dago, ezkortasun sentimendu pila, gero erruduntasuna dago, ez dudalako egin beharrekoa egiten, eta orduan okerrago sentitzen naiz, eta orduan oraindik ere aktibazio maila txikiagoa daukat, baliogabetasun sentsazio handiak daude, interesa galtzen da plazerraren aurrean, nekea bezala, jendea etortzen da, eta oso nekatuta nago, eta egiten ditut lo ordu pila bat, zaintzen du nire burua, eta hala ere jarraitzen dut oso egoera latzean. Gero eragiten du loan, ez da, oso pentsamendu rumiatiboak ditugulako, obsesiboak ere bai, eta orduan ez dugu ongi lorik egiten, eta gero egiten dugu lo egunean zehar, eta orduan gero gauak oso luzeak dira hor, desoreka handia sortzen da, ez? Elikadurarekin ere bai, ez daukat gogorik, ez dut jaten, edo jaten dut gaizki, horrelakoak. Orduan, horiek izango lirateke
sintomarik nagusienak. Larrienak, baitz egingo genuke ja gure buruari min ematearenak. Izan daiteke min ematea bakarrik mozten garelako, edo gure burua zigortzen dugulako, edo ja izango lirateke sintoma larriena gure buruaz beste egiteari inguruko ideiak, ez? Eta hor, adi egon behar gara, diskurtsoari kasu eginez, ez? Ez da gauza bera pertsona batek esatea mundutik desagertzea gustatuko litzaidake, edo esatea joango naiz ez daki nora eta egingo dut ez daki zer, ez? Orduan, hor larritu behar gara gehiago. Hemen lan handia daukagu tolerantziaren inguruan, ez? Onartu behar ditugu emozio desatseginak ditugula, gure bizitzaren parte direla, eta ezin ditugula desagerrarazi, baizik horiei aurre egin. Oso tolerantzia gutxi daukagu txikitatik, beti ezitu gaituzte ongi sentitzearen edo emozio atseginak izatearen alde, baina horrek ez dauka zentzuriz, oso izen gutxi ditugu emozio atseginendako eta asko ditugu emozio desatseginendako. Saiatzen bagara beti emozio desatsegin horiek saiesten eta ekiditzen, ez ditugu arazoak konpontzen, eta ez daukagu tolerantziarik gaizki sentitzeari. Eta orduan gero ez dakigu zer egin benetan gertatzen zaigunean, eta horrek gero deribatu dezakez, garatu dezakegu gero, depresio bat adibidez. Beste kontzeptu importante bat frustrazioa izango zen, ez? Eta gauza bera da, ez daukagu frustrazioaren aurrean erantzuteko gaitasun handirik, zergatik, beti oso desatsegina denez saiestu dugu, zerbait nahi baldin badugu hori lortzen, edo erosten, edo nolabait egiten, baina gero bizitza horrela ez da, eta orduan errealitate horrekin aurkitzen garenean, gaizki sentitzen gara, tristura ez dakigu manejatzen, eta bukatu dezakegu horrelako egoera batean. Lehenengo hausnarketa ez da, eta jakitea identifikatzen zer den desatsegina guretzat, edo horrelako egoera batean gaudela, galera bat izaten aldugulako, lanetik bota gaituzte, bikoteak utzi gaitu, edo lagun bat kanpora bizitzera joan da, edo gora gauza txikiagoak, ez? Edo positiboak aldatu dut etxez, baina herritik joan naiz, edo nire auzotik, horrelakoak. Orduan, jakin behar dugu identifikatzen badaudela gauzak bizitzan desatseginak direnak. Eta hortik zer egingo dugu, baliabideak behar ditugu horri aurre egiteko. Kognitiboak, pentsamendu, baikorragoa eduki, malgutasuna landu, arazoen aurrean, arazoak konpontzeko estrategia garatu. Geroz eta gaitasun gehiago eduki, orduan eta hobeto, ze horrela lortuko dugu bizikalitate hobea, ze zentzutan ere onartzen desatsegina izan daitekela, baina hala ere aurre egiten aldio dela egoera honi, eta orduan ja saiestu dezakegu beste egoera latz batean egotea, ez? Bestetik, ez baldin badugu gure kabuz edo gure ingurukoekin horri aurre egitea lortzea, profesionalen gana jotzea egokia da, zergatik, ze bestela egingo zaigu handiagoa eta bukatuko dugu medikuaren gana joaten eta oso tratamendu intentsiboekin. Hasieran, galera txiki batzuk izango ditugu, ez? Galera pertsonalak batez ere, igual ez naiz horren beste aterako, ez dut nire irudia edo nire pertsona horren beste zainduko, etxea ere edukiko pixka bat okerrago, baina, hori handitzen joaten denean galerak gehiago dira, ez? Eta sentimenduak askoz ere intentsuagoak izango dira, eta egingo ditut oraindik aktibitate gutxiago galtzen alditugu ere lagunak, egoera horietan, galtzen aldugu lana, edo liskarrak edo eztabaida handiak izaten alditut nire ingurukoekin presioagatik, ez? Egin behar duzu, ezin da zar horrela bizi,
eta zu haserratzen zara, eta orduan erantzunak oso txarrak dira, eta hor ere eztabaida handiak izaten aldira. Eta gero, osasunean loaren desoreka gertatzen delako, elikatzen garelako gaizki, ez garelako mugitzen, eta hor egon daitezke ondorio fisikoak. Eta gainera, klaro, erruduntasun horrek sortzen duena gauzak ez egitearen sortzen duen erruduntasun horrek antsietateare sortzen du, eta orduan gehiago desorekatzen gara, eta azkenean, iristen alda momentu bat, gure buruak esaten diguna horrela ezin garena bizi, eta egoera okerrenean aurkitu eta gure buruaz beste egitearena. Ja, portzentaia txikia da. Depresioak ere badago abaniko bat, hor barruan, eta badaude etiketa desberdinak, oinarria berdina da, tristura, apatia eta disfuntzionaltasun hori aktibitate pertsonaletik. Orduan, gaur egun dauzkagun korronteetatik, kognitibo-konduktualak oso eraginkortasuna handia dauka, ikusia dago, pentsamendua aldatuz, baikortasuna, malgutasuna eta jokabidea, hor pertsona hori asko aktibatuz, eta batez ere gustoko dituen gauza horiekin. Badago ere bai, jokabidearekin lan egiten duena, konpromezuarekin eta onarpenarekin harremanduta dagoen terapia mota bat, garai berrietako terapia da hau, eta baloreetan dago oinarrituta, orduan, hor ikusten laneketan ondik egiten da, zu sentitzen zaren modu hori edo ez dugu kontutan hartuko, baizik helburua. Horrek eramaten duelako pertsona bat isolatzera, mundutik, familiatik eta toki guztietatik. Orduan da, helburu batzuk markatzea eta sentsazioak alde batera utzi, helburua lortzeko. Eta helburua lortzen denean, orduan buruak berriro buelta emango dio eta pizkanaka berriro aktibatuko da, hobeto sentitu, autoestima berriro berreskuratu, interakzioa beste pertsonekin, alaitasuna, azkenean sartzen zara hor bukle batean ere kognitiboki, pentsamenduekin, eta beste iturri batzuk eukitzeak sortzen ditu interes berriak, zer egiten duen besteak, zer gertatuko den ez daki noiz, horrelako pentsamenduak eukitzeak aktibatzen gaitu berriro, eta pizkanaka ateratzen gara hortik. Larriena, medikazioaren beharra izanen da, eta horretarako profesional baten gana, joan beharko gineateke medioankoaren gana, edo osasun mentaleko zerbitzuetara. Sartzen garenean olako nahasmendu batean, bukle batean sartu zarelako izan da, ondorio bat bezala da, orduan. Argi eduki behar dugu hortik ateratzeko ere denbora bat behar dugula. Zure bizitza reaktibatzeagatik bi egunetan ez zarela ongi sentituko, eta gorabeherak edukiko dituela. Eta helburua jarri behar dugula epe luzeago batean, denbora bat pasatzen denean. Eta helburu batzuk lortzen ditugunean, orduan burua hasiko dela barneko mekanismo horiek aldatzen, eta hobeto sentitzen, zure buruarekin hobeto egoten, gauza gehiago egiten, eta gogo gehiago, gogoaren kontzeptua gogo gehiago eukitzen gauza berriak egiteko. Depresioa askotan lotzen dugu nagiarekin, Ohean botata baldin badago, edo ez baditu gauzak egiten, alperra delako. Alperra da, ez du nahi, ez du atera nahi, eta horregatik dago gaizki, eta ikusi behar duguna da, justo aldrebes funtzionatzen duela, bai. Egoera emozionalak eragiten duela inaktibazio hori, eta horrek mantentzen duela egoera horretan. Egia da, aktibatzen baldin bada, hobetuko duela, baina, klaro, fokoa jarri behar dugula epe luzeago batean. Hor dauden pertsonak, egoera horretan dauden pertsonak, noski ongi egon nahi dutela, bestela ez dukete soluziori bilatuko edo laguntzarik bilatuko. Eta egiten dute, orokorrean egiten dute. Lehenengo entorno edo ingurune gertuenekoan, eta gero beste batzuetan beharrezkoa baldin bada. Lehenengo hori hautsi behar dugu, depresibo dagoena alperra dela eta ez duela aldatu nahi. Eta ez da horrela. Sintomak oso limitanteak dira, orduan zer gertatuko da, isolamendua.
bukatzen duzu zure inguruarekin eta munduarekin harreman hori bukatu nahiean, eta orduan ez zara ingurukoekin hitz egiten, ez duzu telebista ikusten, isolatzen zara, bakarrik egiten duzu automatikoki ateratzen zaizuna, eta estremoan noski bagian lana ere uzten dute batzuek, oso arraroa da hori ere bai, baina bueno, ikasketekin gehiago gertatzen da, errazagoa delako, ez, gizarteari begira, ikasketak uztea ezin dituelako aurrera eraman. Baina hori gehiagora baldin badoa, azkenean sintomatologia hori asko handitzen da, gure burua asko ere gutxiago zaintzen dugu, elikaduran, higienean, ez gara ezer mugitzen eta orduan potoldu egiten gara, eta ez dugu gure burua ongi ikusten, metabolismoan ere eragina izanen du, geldiago gaudelako, botata, mugimendu gutxiagorekin, gero bai, ezkortasun hori ez, elikatu egiten da, gero eta ezkorrago, eta bueno, egoera larrienetan aurkitzen algara ez, eta da buruaz beste egitea edo saiatzea behintzat. Bueno, depresioa edozein garaietan eman daiteke, eta hori ere desmontatu beharreko mito bat da, aurrek ere daukate depresioa, nerabeek ere bai, eta ez da bakarrik bere etapa vitalaren gatik, eta helduek ere bai, eta baita zaharrek ere bai. Orduan, antsiedadearen moduko zerbait da, depresioak ere funtzio bat dauka gure gorputzean, baina sartzen baldin bagara, tristurak barkatu. Orduan, tristura hori desegoki manejatzea, apatia hori eta bar da, depresioa sortuko duena. Eta galerekin dauka harremana, aldaketekin, oso giro zurrunean bizi diren eta araudi asko dituena, arau asko daukan ingurune batean bizi den haur edo nerabe batek depresio bat garatzeko aukera gehiago ditu. Dauzkagun ideia irrazionalak, ez? Oso zurrunak baldin bagara eta uste baldin badugu bikote bat behar dugula bizitzeko, edo nik nire ama gabe ezin dut bizi, edo niretzat importanteena lana da, klaro, zurruntasun horrek zer eragingo du galera bat baldin badago, sintomatologia asko ere larriagoa izatea, eta orduan depresioa garatzeko aukera gehiago izatea. Orduan, ez da sektore bat, ze hori da denok daukagun zerbait, baizik horri aurre egiteko dauzkagun baliabideak. Bilakaera oso polita izan da, psikologiaren ere historian, hastapenetatik gaur arte aldaketa asko egon dira. Lehen faktore batzuetan oinarritzen ziren, eta gaur egun ikusi da hori horrela ez dela, beste batzuk direla, eta bilakaera oso polita izan da zentzu horretan, zientifikatu egin dela, edo konprobatu egin dela benetan zeintzuk diren horren inguruko arazoak, bai barnekoak eta bai kanpokoak, eta zeintzuk diren arrisku faktoreak, eta zeintzuk diren horri aurre egiteko modurik egokienak. Orduan, evoluzioa oso polita izan da zentzu horretan. Bai, eta oso zentratuta gainera, bi eremuetan, bata da prebentzioa, eta bestea da arrisku faktoreak. Arrisku faktoreak identifikatzea importantea da ere bai, batez ere, kanpotik, ez? Jakiteko zer gertatzen zaion pertsona bati. Adibidez, faktore pertsonalak, ez? Kognitiboki, nolako pentsamenduak dituen, sozialki, zelako bizi soziala duen, harremantzen den gehiago, gutxiago, familian, zer gertatzen den, faktore genetikoak ere bai. Historia pertsonalean beste episodiorik edo beste egoerarik egon den depresioarekin egon direnak. Familian zer eredu izan duen, agian genetikoa izan daiteke edo ereduzkoa, ez? Ikusi dut bizitzan nire ama depresioekin beti edo aita, eta nik eredu hori barneratu dut. Egoera kaltegarriak, ez? Lanaren galera, arrisku egoera bat, heriotza bat, horrelakoak, ez, ere bai eragiten dute, eta, izan daiteke faktore bat
eragiten ahaldutenak horrelako garapen bat eukitzen. Historian, trauma dagoenean, egoera traumatikoak bizi izan direnean ere, depresioa atxikitzen den sintoma edo nahasmendu bat da. Harremantzen da ere bai faktore esternoekin, ez? Adibidez, egin den bere lan mota, zenbat estres daukan horretan, ekonomia, nolakoak diren bere baliabide esternoak, adibidez, etxebizitza edo gizarteak ematen dizkion beste gauza batzuk, errezten edo zailtzen dizkiotenak, ez? Sustantzien kontsumoa ere bai, atxikituta dago, bai kontsumo garaian eta bai abstentzio garaian. Ideia hauek ez, kontsumoen inguruan ni onginogo kontsumitzen badut hori ere ez da egia, kontsumoak oso handiak direnean depresioa sortzen delako, eta uzten ditugunean ere bai, noski. Eta, faktore genetikoak ere badaude eta horretan ari dira ez, hausnartzen eta geroz eta informazio gehiago eukitzen. Ingo nuke laburpen batez, eta da jakitea bizitzako edozein garaitan izaten aldugula depresio bat, eta edozein adinetan eta edozein generok. Bestetik, frustrazioa eta tolerantzia landu behar ditugula, oso faktore importanteak direlako depresioaren garapenean, eta onarpena, ez? Emozio desatseginak hor daude, horri aurre egitea funtzionala dela, eta bestela, bukle batean bukatzen aldugula, eta pertsonalki egoera oso zail eta latz batean bukatu, eta gero hortik ateratzeko zailtasuna handiak izaten aldirela. Eta hori gertatzen bada, profesional batengana joateak asko lagunduko duela, ze gizarteko diskurtsoa oso diskurtso hutsa da, ez? Harremantzen delako alperkeriarekin, edo harremantzen delako boluntate faltarekin. Eta horrek ez du laguntzen, bakarrik errudun sentiarazten ditu pertsonak, eta orduan, jakin behar dugula profesional batekin zein den bidea hortik ateratzeko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.